Black Onimuak. Venga, guztiok, txaloka! Hori! Urrutia! Lortu du guztiz orakatzea Atorona Iretako gara prezia Burina bezain goria Egeala jarrikoa Gozo zoro Neuna guztia lagunturrak Altzi Dantza Bidek Ondo! Galderatxo bat, nola zen zuen taldearen izena? Fantastikoak. Fantastikoak, orain ulertzen dudana oso ondo egin baituzue, eh? Ze, ondo geratu da, posik zaudete? Bai. Bai? Bai, nik uste bai, ondo geratu zaiela, ez da, Maia? Bai, hoxe, primeran egin dute. Venga, ba, txalo bero bat aientzako. Oso ondo! Oso ondo!